Kaixo eta ongi etorriak Gabonetako saio berezi honetara. Gaur abenduak 24 Olentzero eguna da eta goizean kalejira bat egongo da Aldezarretik zehar eta horregatik etorri gara honera. Beraz, goazen ikustera ze giro dagoen eta jendeak zer kontatzen duen. Goazen! Bueno, zer moduz da azoka? Oso ongi, oso pozik gaude berriz hemen Gazteluen Parantzan egotea, eta oso ongi momentu, seguraldia gaur euririk gabe edo euri gutxiarekin, orduan oso pozik. Noiz arte egongo zarete hemen? Urtarrilak 6 arte, 25 eta urtarriaren bata itxita gaude, baina gero urtarriaren 6 arte hemen egonen gara. Eta zer moduz da salmenta? Pozik, momentuz pozik, guztiak gaude pozik, egun batzuk hobeto beste batzuk okerrago, baina oso pozik. Eta kontatu iguzu zer daukazu hemendik? Ni postuan badaukat gazta, Nafarroko gazta desberdinak, ardilatxakoak, baita ere behiana eta kurazio eta gazta desberdinak. Eta baten bat gomendatzen diguzu? Erronkarikoa naiz, orduan erronkariko gazta gomendatzen dut beti, da ardilatxako gazta, 8 hilabete dituena, eta Gabonentzako perfektu. Primeran eta zorte hon geratzen zaizuen egunekin. Mila esker. Agur! Tocada. Mi hermano se ve. Hala, joanen gara, bai? ¡Ya está! Oraingoan Ferminekin gaude, kaixo Fermin, zer moduz? Oso ongi, hemen egunaz disfrutatzen. Eta zer moduz doa goiza? Ongi, eguraldia errespetatzen ari du,
baja pizka batzuk izan ditugu gaixatu zenengatik, baina azkenean lortu dugu taldetxoa ateratzea eta gustora goaz. Eta arratsaldean aterako zarete baita ere? Ez, gu bakarri goizez eta gero ja arratsaldean beste batzuk aterako dira. Arratsaldean disfrutatzera, ez? Hori da, ja irabazi dugu pote batzuk hartzea. Eta nola aurre ikusten dira gabonak? Gustora, lasai eta lagunekin eta familiarekin egotea eta beti betzara, gustora. Bueno, Fermin, asko disfrutatu eta mila esker. Zuei. Eskerrik asko agur. Kaixo, zer moduz? Ondo. Zer moduz da goiza? Oso ondo. Eta gabonak zer moduz aurre ikusten dira? Bueno, temperatura ona, ambiente oso ona ere bai, eta anima askorekin. Eta nola ospatuko dituzue, familiarekin, lagunekin? Bai, familiarekin, eta familiarekin lagunak ere bai, herriko lagunak, así que hori. Bueno, oso ondo pasan eskak, mila esker. Eskerrik asko. Kaixo, zer moduz? Nola ditzen zarete? Ibai. Arat. Alaia. Oier. Eta zer moduz doa goiza, ongi? Bai. Zer egin duzu, kontatu? Pues, olentzero segi. Eta argazkiak bilatu. Eta dantzatu duzue? Ez. Eta arratsaldean ze plan daukazu, etorriko zarete berriro Aldezarrera? Ni bai dantzatzera. Bai? Eta zein da zure dantzarik gogokoena? Txotxorrilla. Eta nola aurre ikusten dira gabonak, zer egin behar duzue? Familiarekin ospatu, lagunekin? Familiarekin ospatu. Ni gaur noa familiarekin afaltzera. Oso ongi, eta gero urtezarra ere? Bai. Ni etxean, nire etxean. Familiarekin. Bueno, laukote mila esker eta oso ondo pasa, disfrutatu gabonak. Agur. Igual que el de antes. No es igual que el de antes. ¿Hago? Esto es lo que Bueno, norekin gaude oraingoan? Aldezarreko kide batzuekin. Eta nola duzu izena? Irantzu. Eta Iker. Eta zer moduz doa goiza? Nahiko ongi, euria izan ezik, nahiko ongi bai. Moldatu behar izan dugu, baina hemen gaude Mainu eta frontoian. Eta aterpea dugun plazari gutxiena, edo ez da plaza, baina frontoia adibidez. Hori esan behar nizuen, ez da atera behar zen lekutik, ez? Nola? Ez dela atera behar zen lekutik. Atera bai, baina bukatu behar izan dugu hemen euriagatik. Bai. Hori. Gure plana zen Piparrikan Santana plazan egitea bukaera eta hona ekarri dugu bukaera. Eta zer moduz aurre ikusten dira gabonak? Nahiko ongi, familiarekin, lagunekin, disfrutatzera. Bai, deskantxoa ere. Ze badugu kurtsoan zehar hainbat jarduera eta orain disfrutatzeko momentua ere. Primeran bikote, mila esker eta oso ondo pasa. Zuei, berdin agur. Nos vamos.
Bueno, saludos. Kaixo, nola duzue izena? Ainoa, zen Josune. Eta zer muzdoa goiza? Ba oso divertigarria, oso gustora. Eta gaur arratsaldean ze plan dituzue? Bueno, gu herrira goaz, Ja Aldezarreko olentzeroa bukatu eta herrira goaz, bai. Osea, hemengoak zarete, baina gero herrian ospatuko duzue. Bai, gu bai. Gu hemen geratuko gara, bai. Iruñako olentzero ikusiko dugu arratsaldean eta gero ja familiarekin elkartu eta afaldu. Eta nola aurre ikusten dira gabonak?
ba oso divertigarriak, familia, lagunekin eta ederrak. Eta zuri? Pues gauza bera, lagunekin eta familiakin elkartu eta dena ospatu eta festa pizka bat. Bueno, bikote ba, mi esker eta asko disfrutatu. Zuek ere. Berdin. Oraingoan gaurko egunaren bozera mailarekin gaude. Kaixo, nola ditzen zara? Sara dut izan. Eta zer moduz doa goiza? Bueno, ba, ongi. Euri pixka bat egin digun arren, nik uste nahiko ongi atera dela. Azkenan jende hurbildu da, hasieran jende gutxiago zegoen, eta hasieran egin dugu txokolata, goizteko 10:00 baina, bueno, gero 11 kaldera jende gehiago gertu da, orduan. Eta ibilbidea aldatu duzu ez da? Bai, egia da, hori beste urte batzuetan egin izan dugu ibilbide nahiko luzeagoa eta aurten erabaki dugu pixka motzagoa egitea, batzuetan egiten zelako agian astunegia, orduan, ba, bueno, erabaki dugu ibilbidea motzagoa egitea eta hemen espazio bat sortzea orain lasai eta gustora egoteko guztiok elkarrekin. Eta gaur arratsaldean zerbait egingo duzue? Guk individualki, Aldezarre elkarte bezala, ez dugu asmorik, egin dugu gaurko goiza, baina bai, bueno, egonen gara hemen, auzoan, seguraski guztiok, auzokideak garen ez gero, gure lagun eta familiekin. Baina bai. Eta nola aurre ikusten dira gabonak, zer plan dituzue? Bueno, betikoa, ez? Afariak, bazkariak, jan, edan, betikoa. Barranda, hori da. Bueno, asko disfrutatu eta mil esker. Bai, eskerrik asko, eta berdin. Oraingoan Aldezarreko dantza talde txikiarekin gaude. Kaixo, zer moduz? Oso ondo. Bueno, gaur zuen lehenengo ekitaldia izan da, ez? Bai. Eta zer moduz joan da, ongi? Bai. Eta zenbat entzaiatu duzue? Pues... asko. Zenbat ordu astean, gutxi gora bera kontatu. Ordu bat astean. Osea, ordu bat klaseetan edo etxean gehiago zakit. Eta ondo atera da, ez? Noiz hasi zineten entzaiatzen? Zuzue gogoratzen? Eta ekitaldi gehiago dituzue Gabonetan? Ez, Gabonetan ez. Eta noiz hasiko zarete berriro entsaioekin? Hurren urtean. Bueno, eta orain disfrutatzera Gabonak, ez? Bakoitzak bere etxean, lagunekin, familiarekin... Bai. Eta zer egingo duzue, kontatu guztue pixka bat? Pues ni joango naiz dira. Ni familiarekin pasako du. Eta gaur arratsaldean olentzero ikusiko duzue? Bai, ni herriak timbratzen du arratsaldean, etxe guztiei. Bueno, primeran, talde zorionak zuen lehenengo ekitaldiarekin eta asko disfrutatu Gabonak. Eskerrik asko. Agur! Oraingoan Noa eta Linekin gaude, kaixo, neskak, zer moduz? Ongi. Eta zer moduz joan da goiza, gustatu zaizue kale jira? Bai. Zer egin duzue, kontatu duzue, nondik joan zarete? Eskari ez dakit, eta bere ez da egon. Bueno, kaletatik barrena, ez? Bai. Eta zer gaur arratsaldean joango zarete Olentzerora? Bai. Ni ez dakit. Ez dakizu eta zer geratuko zara etxean? Ez, eske etortzen dira nire languzuak eta jango dut berarekin igual eta bazkaldu bai. Bueno, baina orduan egongo zara familiarekin super gustora. Eta zer moduz joango dira Gabonak, badakizu zer egingo duzuen? Ni ez. Nire ez. Eta urduri zaudete, gaur gauean etortzen dela Olentzero? Bai. Bai, zer eskatu duzue, Ni kit belarritakoak egiteko. Wow! Eta zu? Despertador bat. Oso ongi, asko disfrutatu Gabonak eta ea portatzen den Olentzero. Bai. Bueno, mil esker, agur! Agur! Bueno, naino iritsi da gaurko ibilbidea, orain Gainotako frontoian gaude, ibilbidea aldatu egin delako euriarengatik.
Eta hemen geratuko gara salda pizkatxo bat eta gaztainak probatzen, eta hor daukagu Olentzero ere jendearekin hizketan egongo dela. Berriro ere, mila esker gurekin jarraitzeagatik, agur bero bat eta eguberri onak pasa.